Urriarekin batera, Euskal Herriko basoetan, pagadi eta ariztien artean, perretxiko biltzaileak ugaritzen hasten dira. Perretxikoak ostera, oraingoz behintzat oso gutxi hartu dira. Ultzamako Parke Mikologikoan, Nafarroan, aholkularitza eta perretxikoak bilatzeko beharrezkoa den informazio guztia jasotzen dute biltzaileek. Joseba arrantzalea da Ondarrun, Bizkaia. Ostegunero hartzen du bere eskia eta ultzamaruntza bilatzen da, perretxiko eta lasaitasunaren bila. Estresare bai kentzeko, itxasutik etortzen gea, sartzen gea, aste azkenian, gabian sartzen gea, eta oste honian, hona etortzen gea, emazteak etortzen ez, mendira. Itxasoko kontu eta astu pixkat eta. 2007an hasi ziren Ultzamako Parke Mikologikoan perretxiko bilketa baimen bidez mugatzen. Kritika gogorrak jaso zituzten hasiera batean, baina gaur egun biltzaile gehienek bilketa arautzeko modu hori onartzen dute. Josebak urtebeteko baimena hartu du. Aurten urteko hartu dugu. Beste giza harrapatuko duen, topako dugu baina. Harria topatzen badak bizkat, harrapatzen, baina. Nola ikusten duzu regulazio mota hori? Kristo bezala ikusten. Horregatik ganoa hemen, zer regulazio joan nintzen hemenengo. Inok ezien erakutziko ondo zen perrotxikoak. Bueno, agente ibiltzen hemen dian, danok ibiltzen gabe lizentziekin hemen, da, bueno, horrela hobeto. Edurne Gerendiain, Ultzamako Parke Mikologikoko langileak, bilketa arautzen hasi ziren lehenengo urtea, oso urte gogorra izan zela aitortzen du. Bai, hasieran lehenengo urtea, oso gaizki pasatu genuen, zeren azken fina zu hemen zaude, ematen duzu aurpegia eta, ulertzen dut baita ere, ulergarria da. Baina, ikusi dugu 4 urte pasa ondoren, jendea oso pozik etortzen dela, zeren baita ere, lehen genituen arazoak, zeren hori entzuten genuen, kotxe bat igual hautsita, hori jende asko etorri da betidanik, oso hurbil gaude, bai Gipuzkoatik, bai Iruñetik, orduan, bai ikusi dugu arazoak, baina nik uste dut jendeak entzun digu baita ere, zer da zeintzu diren gure helburuak, zeren hasieran kostatzen zen, baina denborarekin, eta jendea oso pozik dago, badago mikologo bat, badaude pistak, ongi daude, badaude aparkalekoak, urtero gertatzen zaigu, urtero arteratzen dugu norbait galduta menditik, erran ez baita ere. Gure azken finean ordaintzen duzu guk ematen ditugun zerbitzuengatik ez, zizak hartzeagatik ez. Informazioa eta baimenak emateaz gain, beste hainbat zerbitzu eskaintzen ditu Ultzamako Parke Mikologikoak, ikastaroak, tailerrak eta bizita gidatuak kasu. Hona etortzen dira jendea? Lehenengo gauza esaten diogu zezonaldea da, non har dezakezu baimen bat zizak hartzeko, alde batetik, hau da gure zonaldea. Gero, baimena ematen diogu, hau da eguneroko baimena, 5 euro balio du eta 8 kilo har dezakezu. Eta gero baita ere esaten diogu, non daude, ze zizamotak dauden, eta zer dagoen basoan, adibidez, hau da azkeneko partea, oso gutxi dago orain basoan, ziza gutxi, eta bertako normak edo, funtzionatzeko normak, eta baita ere asko, denei ematen dugu alako folleto bat gu egin dauko eta oso importantea da, zeren da perretxikoa konsumitzeko praktika honak eta baita perretxiko biltzailearen praktika honak, hau oso importantea da, jendearen zat baita ere. Orduan, hau da egiten duguna. Gero baita ere, esaten dugu, eskintzen dugu gure zerbitzuak, Adibidez, gu ostegunetik igande arte, zeren astean zehar ez dugu, baina bai egoten dela mikologo bat, orduan guk egiten duguna da, jendeari erakusten diogu ze zizak dauden, nola aztertu zizak gutxinez, orokorra, jakiteko zeintzu diren hartu dituztenak, zertaz fijatu behar diren, eta, ez intoxikatzeko batez ere, baina ikasteko, hori da gure helburua, azken finean da erakustea, zer dagoen basoan. Gero baita ere izaten dugu bisita gidatuak, orain hasten gara, iaia astebururo edo larunbata edo igandea, egiten dugu bisita gidatuak. Gero baita ere, hemen gutxira urrian hasten gara emango dugu ikastaro bat. Naturarekiko errespetua helarazten saiatzen dira parkeko langileak. Konturatu gara, bada jende asko bakarrik hartzen dola espezie bat edo, eta baita ere nabaritu dugu, gero basoan, igual ez ditugula praktika oso onak, igual hartzen dugu ezagutzen ditugunak, baina besteak hausten ditugu. Eta ziza guztia bat dute bere funtzioa basoan, orduan utzi behar dugu. Naiz eta gu ez jan,
pues beste animaliak jaten dute eta gainera badute bere funtzioa basoan. Orduan, hori da guk, ordu asko sartzen dugu hori azaltzeko baita ere, ez? Eskaintzen dituzten zerbitzuen artean, aholkularitza mikologikoa da arrakastatzuena. Baina mikologoa ez da hartutako perretxikoa jangarriak diren edo ez esatera mugatzen, hezitzaile lanare egiten du. Bera etortzen dire eta bere dudekin. Jangarriak diren edo ez jakiteko, eta gero beste galdera batzu, jakiteko zer diren ez bakarrik jangarriak diren edo ez jakiteko. Azkenean gure proiektu hau da edukatiboa. Nahi du egin hori ez, jendea dakitela nola klasifikatzen diren enjuak, ez bakarrik jangarriak diren edo ez, eta gatea mendira eta disfrutatzea horrekin ez. Ultzamako Parke Mikologikoko langileak goizero eskaintzen dituzte euren zerbitzuak, Lizazoko kuartelenea etxean.